Kaixo eta onkixin, hemen magazinera bertze behin, ikusten duzue, zilloiak aldatu ditugula, aski politxak, beltzak, ongi, gomendatu dizkigute alakoa, kombinatzen zuelako ongi, eta bar, eta hemen txen, xaloak ere berritzen du, bere burua, eta sofa hauek estrenatzeko, gaurkoan ere hiru elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Patxi Urrutia, gure analista politiko klasikoarekin egonen gara, bertze behin, hemen, aktualitateko, hainbat, kontutaz solasean, bigarren elkarrizketan berriz, Laida Aldaizekin egonen gara, bera zinetika jaialdiko zuzendaria da, eta jaialdi honetan, dantza, gorputza, teknologia, hainbat gai ukitu dituzte, filmen bitartez, klaseen bitartez, eta bertze, teknika. Batzuekin, guzi horretaz, solastuko gara Laidarekin. Eta azkeneko elkarrizketatxo motz batean, Iñaki Sagardui Euskalgintzaren topaguneko lankidea dena eta Euskaraldiaren koordinatzaile lanetan dabilena. Berarekin egonen gara kontatzeko ea nola bizitzen ari duen Euskaraldiaren kontu guzi hau. Hori guzia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Azaroaren 29 zen 1849an, Charles Darwin zientzialariak idatzitako espezien jatorria teoriaren lehen argitalpena egin zen. 1877an Thomas Edisonek berak asmatutako fonografoa nola zebilen erakutsi zuen lehen aldiz. Eta 1889an Bartzelonako futbol taldea sortu zen, futbolari britainiar, suizar eta katalanak ziren, Joan Gamperren agindupean. Eta 1961ko azaroaren 29an, Ameriketako Estatu Batuek Merkuri kapsula bidali zuen espaziora, barruan txinpantze bat zioalarik. Agenda kulturala. Gaur asteartean, Arrigola-Marrigola tailerra Berriozarko kulturgunean, 0-3 eta 3-6 urteko umeentzat zuzendutako tailerra da Bortzetan izanen dena. Asteazkenean Euskara Eskolan eta Eskolatik kanpo solasaldia Paula Casares eta Bernat Etxepareko guraso taldeko kide baten eskutik. Antxoengo Ezkaba ikastetxe publikoan atxaldeko Bortzetan. Eta ikusezinak, erbesteratuen aurrak Miren Azkarateren liburuaren aurkezpena eginen da. Egilea bera Azkarate aurkezpenean izango da. Herriko tabernan atxaldeko 7:00. Eta larun batean oroitu, bertsolari txapelketa nagusiko final aurrekoetako bigarren itzuliko azken saioa jokatuko da Bilbon, Bortzetan. Eta aktualitateari errepasoa egunkarien azalen bidez. Diario de Notiziasen, Nafarroak ez du zigorrik murriztuko sexu erasoengatik, gorenaren zain. Estatuko fiskaltzari atxikitzen zaio eta ezarritako kondena lege berrian jasotako maksimoa baino handiagoa denean soilik berreskusiko ditu epaiak. Argazkian Txibite Madrileko senatuan eta izenburuan foru hobekuntzaren 40 urteetako ekitaldi desitxuratua. Autogobernuan leialtasunetik aurrera egitearen aldea agertu da Txibite. Berri gehiagotan Navarra sumari makilkada judiziala eta hondakinen planta bultzatzeko bide librea. Baita ere mankomunitatea eskualde osoan bizikletak alokatzeko sare baten bila, eta azkenik, Nafarroko Volkswagenek 300.000 auto eginen ditu 2023an. Diario de Navarran, Nafarroko auzitegiak fiskaltzaren hildoa berretsi du. Dagoeneko 21 beherapen eskaera erregistratu dira. Argazkian Txibite eta Elmasaiz Jolanda Bartzinarekin solasean ageri dira, eta izenburuan senatuak foru erregimena ospatzen du. Goi ganbarako ekitaldi batek foruaren hobekuntzaren 40 urteak oroitarazten ditu. Eta azkenik, Volkswagen Nafarroak 2023ko ekoizpen aurreikuspena mantentzen du. Gara egunkarian, oposizio osoak lakoako kontu guztiak gaitzesten ditu. Ez EH Bilduk, ez Elkarrekin Podemos IUK, ez PP Ciudadanosek, alderdiek ez dute ikusi Urkulluren gobernuak, aurten EAeko aurrekontuen inguruan inolako akordiorik lortzeko asmorik zuenik. Argazkian berriz protesta bat eta izenburuan, Galdakaoko bi familia etxegabetzeko arriskuan.
Berri gehiagotan, HTaren obrekin loturik milaka pertsonak jasaten dute Renferen eta ETS-ren arteko koordinaziorik eza eta trenik gabe geratzen da. Itunpeko enpresarako 3 eurotik 2 diru kutxa publikoetatik ateratzen dira. Eta Berri egunkarian argazkian kontzentrazio bat eta izenburuan erantzun handiak grebaren lehen egunean, Komisiones Obrerasek, LAB eta UGT-ren arabera, 85% erantzuna izan du Bizkaiko metalgintzan antolatutako grebak. Ez dute uste astean zehar FVEM-erekin bilerarik egingo dutenik. Elak manifestazioa egin du Bilbon. Bertze argazki batean itsas olatuak eta izenburuan belarra 2 urteko utsaldiaren ondoren itzuli da. Eta berri gehiagotan, soilik baietz da baietz legearen aurretik ezarri zigorrei eutsiko diete Nafarroan. Baita ere, Idurre Eskizabel kontseiluko idazkari nagusi berria, Irun eta Andoain arteko etenak kalte egin die Renferen 10.000 erabiltzaile ingururi, eta Iranek ez dio laguntza emango Nazio Batuen erakundeari Aminiren heriotzaren osteko errepresioa ikertzeko. Eta Euskal Herria irratiarekin akituko dugu, 7 aldiz handitu da Eguesibar azken 20 urteetan, apenas 3.000 pertsona bizitzetik 21.000 biztanle izatera igaro da udalerria 2001-etik. Aldaketa aztertzeko Sarrigurendik eginen du bihar irratiak metropoli forala saioa. Bertze berri batean Iruñean bizi dira Iruñerriko biztanle gehienak. Eta azkenik, Nafarroko aurrekontu proiektua gaitzetsi du Elak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea ipar partean giro bustiak jarraipena izango du, goizean zaparradak sarri botako ditu eta berriro ere ipar ekialdean ugariagoak izanen dira. Hala ere arratsaldetik aitzinera aterruneak luzeagoak izango dira eta gauean atertzera joko du. Hegoaldean noizean behin zaparradaren bat bota dezake, batez ere Isurialdeen arteko banalerroan. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango, mendebaldeko edo ipar mendebaldeko haizea bizi ibiliko da, kostaldean eta Ebro ibarrean bereziki, baina arratsaldeak aurrera egin ahala indarra galduz joanen da. Eta bihar asteazkenean hodei dezente agertuko dira. Goizaldean oraindik euri apur bat egin dezake Kantauri isurialdean, bereziki kostaldean, baina gainerantzekoan ateri eutsiko dio. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira eta atxalde gau partean gutxitzera eginen dute. Haize suabea ibiliko da orokorrean, kostaldetik hurbil ekialdeko haizea gailenduko da eta barnealdean aldakor geratuko da. Temperatura maksimoak zertxo bait igoko dira eta 15 gradu ingurura hurbilduko dira. Eta gaurkoan bertze behin aspaldiko partez gure analista politiko amaiurtarrarekin gaude. Patxi Urrutia, atxaldeon. Baita zuri ere. Mila esker gure egoteagatik, Euskaraldi ezergiz ikusten datzut horra bizi, aizara, erronkari aitzin egiten, aurre egiten. Ni merkaturre gaten ez, erosketak egitera, enbertzegun ez da, nire postuetan denegia Euskara zagurtzen dute. Denek raso gainera ikusi hartuko Euskara zagurtzen haute azkeneko gora dute. Baina administrazioan eta toki guzietan euskeraz, Patxi? Administrazioan. Toki guzietan euskeraz imara. Baina, zu norat iristen zaren, non bizi zaren, horren alaberako zerbait egin beharko duzu. Ni banaien madrilera, azte buru unten, eta ere bai, euskeraz. Venga, pues bai, pakarrik inorketzaitu lertuko, baina, bueno. Obe, Patxi, obe. Bueno, hemen, Nafarroan, ze pasten da? Kristoin bronkak UPN barnean, Maiarei mandiote olai, derrepente, hola baizu kondoakin, ze pasten da hemen? Hauteskundiak iristen direlaik, orain arte nagusitxoak bezala agertzen zirenak urduritzen hasietire. Bakotxa bere lekue bilatu nahirik eta azkenean beraien lanpostua bariz bezalako zerbait daukate hor jokoan eta orduan orain arte modu batera jokatzen zuten nahi hasietire beste modu batera ere jolasten. Begira ezazu niri nazkan baten hau olako gertakizunak ikustea gure inguruan, gehien bat ikusten dutelako zen olako superficialidadea dagoen hor
gauza horiek aztertzerakoan. Lehengoan adibidez Ema Sainz, orai PSOEko bozeramailea eta ogasun arduraduna Nafar gobernuan, errantzuen aurkeztu dute orai Iruñeko alkatesa izateko zerrendaburu, ez? Eta ze nolako adierazpenak egin dutu? Pues errandiguna, oso fuerte aurkatzen zengatik errandu, ez duela berak ere baztertzen berriz ere gobernuan egoteko. Baina zu gobernuen egon behar baduzu zertako aurkezten zara udalera. Baina da hauen superficialidadea eta jendearen balio eta gauze interesak. Hor, balio bakarra, gauze importante bakarra dagoena. Berdin txibiterekin. Txibitek egin ditu adierazpen batzuk, niretzako oso larriak iduritzen zaizkidanak, ez? Txibitek errandu, zuek zerbait bilatuko nau. Baina, zu zer zara hemen? Zu zer zara, sukaldeko trapuzarra bezala, denetarako dena garbitzeko balio duena edo zer? Osea, bereiek politikaren daukaten ikuspuntua da, beraiek hortik nondik atrako diren, beraien ogibidea nola izango den, eta zer nolako jornalak izango dituzten. Baina, Patxi, dire pentsatzen Nafarroan dako zer den hobe. Bai, seguro bai, ez ikusten da, bertzea adierazpen batzuk egiten lako zituzten bada hori hola bazen, ez? Nolako adierazpenak. Eta gero ere ikusi duguna, da orai, Maiarekin gertatzen ari dena. Gero, Maia beldur ziren bere taldekoak oino igual emaintzuela buelta, uste dute, zerengatiko roño ilundago, baina, suposaketa batzuk egiten ari gara denok, zer ari dire egiten? Maia beldur ziren, Maia berriz aurkeztuko zela, kusi ze kudeaketa kaskarra egin duen, bera nora jende guztiekin enfrentatu den, eta zer gauzak egin dituen, nahi zuten hortik kendu, eta nola kendu duten modu okerrenean eta modu itxusuenean. Berari utzi beharrian edo hori egitera, gibeleti sartu diote makilbetan katartean, itzilipurtik egan da. Eta hori egiten ari dire, baina ez alda bertze modu betera jokatzen ala. Horiek egin nik ez du zer ikusteko hori politika munduan, baina ala eta guztiz ere nik uste du fair play bat defendatu behar dugule denok eta horrelako gauzak ezin direla onartu. Eta gehien bat jendeari begira kudeatzen ari dena, jendearen zerbitzurako beraiek gertuten bezala barin badira, ezin dute inoiz ere, ezin dute horrelako superficialidadearekin edo gauzak jorratu. Hemen gure bizimodua edo kudeatzen ari diren jende horiek behar dute kristoen errespetua izan, zer egiten duten eta norekin dauden, eta zer nolako etorkizuna lantzen ari diren. Baina hauek beraien propiete pribe, baliz bezalako zerbait kudeatzen dute. Baina, Patxi, politika xake partida bezala da, eta batzutan piezak kendu barra dire. Bai, baina badaude inbertze bizi baldintza hor ukitzen direnak, eta gure duintasunako eta gure bizimodurako beharrezkoa ditugun jarrerak eta horiek dena landu behar dire. Begira ezazu, adibidez, abiadura handiko trena, errantziguten, eta hau nola du izena, Ibargo, Arriolak. Hoi, egin behar zen, abiadura handiko trena egin behar zen, zeren eta hor kamionak aterako genituen karreteraetatik eta horko garraioatuko ziren, merkantzia garrateko ziren trenaren bitartez. Hora irten du, ez duela gogoratzen horrelako erran izenik. Eta gainera, ez dela olako ikizanen. Baina denak izaten aldugu despisteak, betxi. Bai, baina horrek hainbertze aldiz gau horren inguruan bueltak ibili dire eta despiste izaten duzu behin. Baina 10 aldiz gauza berdina erranez jarraitzen balin baduzu, ez da despiste, hoia da ideia txarren bat buruan daukazula, ez? Eta, karo, behirazazu, alde batetik jendearen ondasuna xeatzen dute. Karo, diru hori bertze gauzetarako erabiltzen halko zen eta gizartea hobeki bizimodu hobe bat izateko aukera bat genituen. Xeatu egin dute hori, berdin zaie. Eta berdin zaigu, gizarte honetan sartua da horrelako gauzak egin daitezkela. Eta karo, niri hobi duritzen zait ikaragarria ere dut. 1.000 milioi euro igual gastatu, gehiago dute gastatu hor. Deusteko ez, bide bat, deusteko balioko ez duen bide bat egiteko. Baina nau zer da, eta inork ez dio dimisio eskatzen. Ez dago kultura dimisioaren eta arduraren kultura hemen. Karo, horrelako astakeri bat eginez geroz, lehendabiziko gauza izango zen, zu kanpora, jabertzen norbaitek zure astakeriek ez dituen errepikatzen. Baina, hoi da niri gogorra iduritzen zaidena. Zuk zuria kudeatzen alduzun eduzun modura.
Baina bien artean soziedade bat balin badugu, nik zurekin hitz egin behar. Eta nik diru hortik parte, xeatzen baut, zu berelaren dut, moztu. Horrela egin beharko zen, Arriola? Venga, zerengatik baditu horrelako hainbertze eginak. Baina nola PNV behar dituen PSren botoak, bertze aldera begira. Eta hori da tristea dena gaurko politikan. Dimisioak ez direla existitzen, eta ez zaiola denen aberastasunari errespeturik. Bakotxa beria bai, baina gero partekatzen dien gauza horietan, hor ja ez da errespeturik izaten bertzearen hortasunari. Politikaz ari garela, Patxi, bertze berri bat izan dugula, azken egunoketan EH Bilduk lortu zuela, gobernu zentralarekin akordioan trafikoaren eskumena Nafarroara helaraztea, eskualdatzea. Berri hona da? Bueno, ez da alako berri importante bat, baina berri oso ona da. Zeren eta, bertze ardura bat edo, ja Nafarren esku uzten delakotzez, eta utzi beharko genituen denak. Hoi da gainera HB Bilduk nahi duena, ez? Baina, oso berri hona da, eta bakarrik horrere ikusteko zenolako kudeaketa munduan bizi garen. Izan dire, animeleko kritikak horri buruz. Ez bakarrik politikariek, baita hori huelako azapezpikoak errantu, kristuin astakeriak. Azapezpikoak peperen politika defendatzen, eta ez da izer dela, ez da izer dela. Baina horrei dela 20 urte Aznarrekin onartua zen, etorri berzutela, ardura hori etorriko zela Nafarroara, baina ikusteko politikari bakarri daude ikusten zer nolako itezure bat aurkezten alden hor dilubio baten azalpenak emateko, ez? Baina ze demonio pastu da bada hemen? Ardura bada amejoramenduan edo hobekuntzan foru hobekuntzan hori onartua dago. Zertaz oslako eskandalo? Ikusteko hemen politikariek antolatzen dute guda virtual bat beraien artean, eta horrekin kristin salsa antolatzen dute inguru giru guztian, ez? Zerenta, horrei dela 40 urte, behar zuen Nafarren esku egon. Etzen egon, eta orai, Aznarrek egin zuelek inork ez zion deusarran, Santzek ere horren alde agertu zen. Eta orai berriz, kristin eskandaloa baliz bezala antolatzen dute gauza, baina seriotasun pixka bat, eta gehien bat, zuk kudeatzen dituzun zure hiritar guziei errespetu pixka bat, baina errespetua galdu da. Gainera horrelako gauzak hain argi direnak, eta hau ez dut erranai milioi askoko zerbait dela, baina bai duintasuneko edo bai kudeatzeko modu bat erakusten du, eta hortaz da grabea, holako eztabaida animalia sortzea horren inguruan, beraiek bakarrik erabiltzen dutelakoz, bertzi zorratzeko, ez naski gu aurrera egiteko edo gure bizimodu hobetzeko edo berdintzaile bakarri nahi dutena da kritikatu. Atzoren Madrileko Andreoi ere hor bat zebilen kritikatzen, Astapezpikoak kritikatzen, hemen ere Pepekoak kritikatzen, baina hau ze demonio da. Zertan ari gara, jostetan ikusteko gero hauteskundetan zer nolako konponketa, zer nolako lanpostuak baratzen ditugu geraien artean, edo bertze gisako zerbait dago. Hemen bizi hobe bat errespetuzko banaketa, aberastasunaren banaketa bat daukagun eskutartean edo ez. Guardia Zibilak orden ikusiko ditugu Nafarroko karreteretatik kanpo? Espero, hemen ez dakigu inoiz, baina zerengatik gainera hauek legeak egiten dituzte, eta erren dut, biezazo, zenbaitzuk horiek oso ongi zautzen dugu denak. Nik Guardia Zibil baten kuartel parean bizi izan naiz, denbora guzian, 10 urren. Eta bagenituen, pesazun olako herri txiki batean, 14-15 Guardia Zibil. Osea, ongi hornitu eginen Guardia Zibilez eta ez genuen hoien beharrik deustekorean, horiek dekoten atzien nahi zuten lekuan, bakarrik ekartzen zituzten gauza liskarrak ziren, eta arazoak eta problemak. Eta hori bai, hainbertze diru beraien gana eraman zeren, alde batetik jornalak bat zituzten, eta bertzatetik ere komisioak ere kobratzeko aukera izaten zuten, denbora batez eurik, eta hori izan dugut ez. Ezke gogoan dut, alde egin behar zutenean agertu ziren etxera erratera, zerbait egiten algenuen guk ere beraiek handik ez lekutzeko, gure konplizitatea bilatzen konprituko duzu, dene bertzaldera begiratu zerbait egiten alba genuen zela, handik leku arazteko, ez naski bertan gelditzeko.
Patxi, Mikel Zabaltzaren heriotzaren erailketaren 37. urte hurrena eta Nafarroan bertzaldetik ere bai, tortura ikertzen ari dira, egon dire aipamen batzuk erraten Nafarroan tortura modu sistematikoan erabili dela. Bai, Mikel Zabaltzarena gainera oso fuertea da, eta hemen ere ikusi behar dugu beti falsukerie, nola agertzen den falsukerie. Gipuzkoako Sueko gobernadore zibila Denis Itxaso, hau gertatu zelek eta gero familiakin izan zuen harreman erranez, berak altzuen guztia egingo zuela. Orai gobernadore dagonean eta 37 urte betetzen direla hiltzutela, torturaren ondorioz hiltzutela Mikel Zabaltza, orai ez da gan, ez du deus argitu, ez da edekire liburuak edo horko artxiboak ere ez dituzte edeki ikusteko ze pastu zen. Gordetzen ari da. Eta lehen Zabaltzaren familiari bezala laguntza eskainiz bezala gertu zena, urriaren 12an Biba la Guardia Zibil oiuka aritu zen, gure Denis Itxaso. Eta, hor kusten duzu ere, akoen falsukerie. Alde batetik nahi du batekin ongi gelditu, bertzekin kontrako eginez, baina zu Guardia Zibilo izaltzen Mikel Zabaltza hilzuena, denek badakigu gainera nola hiltzen. Perote eta bertze militarrote bat, hor elkarrizketa batean zeudenean harrapatu eta grabatu baitzituzten, non beraiek azaltzen zuten nola hil zuten Mikel Zabaltza, badakigu nola izan zen, baina papertxo ofizialoi zertako zuta gertzen, jende eskatzen ari dira. Estatu Batuetan 10 urten buruko deskalifikatzen dituzte dokumentuak, hemen 40 urte eta ezin deskalifikatu hori ze pastu zen hor, eta gainera, badago ikaragarria da, erran dut, gehien bat hemen ikusten dena da politikariek gero eta gehiago ari direla Sueko eta Pepeko eta gobernatzen duten hori indarroiek gero eta gehiago ari direla errespetu falta baten barruan bizi. Hor, argitasuna behar zen. Hemen beharko zen, hainbeste jende dimititu. Nor izan da hemen iuzkatua Mikel Zabaltzaren heriotza dela eta. Begirazazu, juezak lehenguan, aserre, ez dakit Podemoseko neska batek, andre batek errantzuelakotz, ez dakit zerta, aserre, beren duintasuna galdua. Baina, Barrio Nuevok errandu, beraiek, saiatu zirela batiltzen, bertze hau ere hor dugu, Mikel Zabaltzaren inguruan Perote eta bertze militar batek egindako solasak ere, horiek ere hor ditugu, baina zertaz ez du epail batek ere deitu horiek adierazpen batzuk egitera edo galdeketak egitera. Baina zer da hau, errai dut, baina zer da ora, hemen batek hartzen du hil egin zuela eta uzten dute bakean. Zer respetu dugu elkarren inguruan? Edabideek ere, Patxi, edabide handiek laguntzen dute akaso fokua desbideratzen? Arazorik gabe, begiratzen zu Consejo General del Poder Judicial delako hortan ere zer egin duten. Beraien ogibidea, beraien podoria eskuten dagoenako ez naski gizartearen hobekuntza edo ez, hor dagoelako zor, buru belarria dira txikitzen hor ez dela aldaketek izango. Eta horrekin ja hoi estari da, horreiko azkeneko berriekin, ja, bertzio Consejo General del Poder Judicial hoi, badirudi desagertu egin dela arazoia, ez da existitzen. Baita ere, erten zuten, Madrilen egondako osasun arloko manifa potentea, horrek izan zen, ez, jendean dana bat, baina segiduan atera ziren bertze berri batzuk eta hoixen atzen. Exacto, eske prentsak badu animeleko indarra, eta animeleko eragina badu gizartean, eta hortik manejatu egiten gaituzte. Guk ere manejatzen ditugu, Petxi. Ez, guk ez dugu manejatzen, guk borobilak erraten ditugu, argi dago. Barkatu. Ez, guk salatu egiten ditugu denak aski argi eta garbi, eta gainera, gero, defendatzen dugu ere, gauzak diren bezala direla, eta ezin ditugula aldatu eta ez aprobetxatu. Eta gehien bat, gizarteari errespetua behar zaiola. Zuk zure onduan bizi denari, errespetua zor diozu. Eta oraindik ere asko zera handiago balitz, aixo beki biziko ginen. Bezazu, ikusteko zenbat gezur eta miseria dagoen. Horai, klaro, Ukraniaren historian gaude buru belarri. Espainiar barkoak, untziak, aritu dire helikopteroak eramaten horko gerrara, Ukrainiako gerrara. Baina hemen ez gaude bakearen alde. Nor da Espainia horratik gortzeko untzi batzutan hor helikopteroak eramateko harat edo baina. Zertartu da gerrean?
deus erran gabe, deus parlamentuak hori erabaki gabe, baina zer da hau? Ez gara, ari, ez dakit nik, zahar ondo bat erabatziko dugun edo ez horri buruz ez da baitan, gu gaude, bizia markatzen duen gaiak jorratzen edo gaiak bizitzen. Eta hoi, adibidez, hoi ikeragarria da, egiten ari garenak. Lehenguan, Sánchez, nola izan, bai, Ukrainiarrak, utzi Ukrainiarrak erabakitzen, beraiek nahi dutena, behar dutena, utzi hoiei berei erabakitzen. Eta zertako ez diuzten Sahararrei hoi egitea edo beste batzu zertaz ez. Eta Ukrainiarrei bai, eta hoi Espainiako presidentea bai, no? Eske badaude inbertze kontradizio eta badaude inbertze gai onartezina direnak eta gehien bat gurekiko errespetu falta handi bat dagoena. Biztanle arrunteeko utzikeriei baten ondorioa dela. Baina kezkatzeko modukoa da zintzotasun faltan, iruditzen zait, hori grabea, oso grabea dela. Ikusten ditugu, beraz, hor kontraerranak, aipatzen zenuen bezala, hipokresia ere, Patxi, handiak, zuk salatzen zenuena, eta horretan ere, dirudi egon zela halako zerbait, Melillako afera horretan, hor egon ziren, hildako guzi horietan, momentuan, Sánchezek eta Bertzek errantzuten, inbasore horiek, haiek istripu batean hil zirela eta gainera Marokoko gobernuaren poliziaren kontua izan zela eta gainera ongi egin zutela. Orain jakiten ari gara, BBC-ek eta egin duten ikerketen arabera, ez zela hala, seguraski, hildako gehiago zaudela, desagertu gehiago eta gainera Espainiaren aldean eta Espainiaren poliziaren kontu ere izan zela guztia. Bai, eta hori gainera parlamentu ikusten egon da egun hauetan, parlamentariak egon dire ikusten bere telebistetan taia horko zer gertatu zen hori ikertzen ez. Baina garrantzia handia ez diote eman berrietan, eta informazioa, bai, pastu dute alik eta laizterren, eta hola ez, beharrek hor zegoela bildu, eta eman diela kaina fuerte eta galderetan ere sendo eta aritu direla ez. Baina hau ere ikaragarria da erran edut. Hiltzen dire, ez dakigu xuxen zenbat, baina ONG-ek erraten dute, 37 edo ez da zenbat hildako, gero inbertze desagertu. Eta horiek segurazki ez dira agertuko. Eta bakarri beraien ogibidea bilatzen zutelakotz, jan egin nahi zutelakotz, eta mundunten zerbait balima da jatekoa soberan. Hoxe da mundunten daukagun gauza, soberan daukagun gauza bakarra. Eta ezer pasten. Lehen gertatu zen ondartza Alkaraz edo ondartzan gertatu zena, heldu zirela ineriken zerbait Afrika Melillara eta Guardia Zibila tirokatzen zituzten, eta azkenean atxitu ziren denak. Goie, gero, handikoa bat izan da, hau berriz ez, Melillako hau. Baina, jendea ogibide bat bilatzen ari dena, eta gainera, kontutan eri gehien izitzen hauena da, ikustea, orain arte, edo berriki arte, etorkin gehien produzitzen zituzten herrialdeak, orai direla jendarme gogorrenak. Eta hori erraten dut, nik ikusi ditut, Frantzian, Italiarrak, Portugaldarrak eta Espainiarrak obra guzietan, horiek ziren aitzen zirenak, orduen etzen emigraziorik Afrikatik Europara, Estatu Espainiarora behintzatez, hori ikusi dugu. Eta, Kanadan berriz, Italiarren multzo ikeragarria zen, Ottawa bezalako hiri batean, 20.000 italiar bizi ziren. Animeleko, eta hori berriz Italiarrak fuertenak emigrazioaren kontra. Baina, zen nolako jendajeak, nolako pelajeko jendea gara, horrelako jende, guk egin genuen gauza orai berriki arte, eta defendatzen genuena, orai leguz aldatu garrelako pixket, kontrakoa egiten, gogorra. Uste dut, historian migratzaile gehien bidali dituen herrialdea Inglaterra dela. Erresuma Batua, oberrenta. Ja, bakarrik nola Commonwealth hor duten, horiek beraien herrialdea omen da dena. Mundu guztia beraiek. Eske erenegu irriz egon ginen etxean, horreiko lehen ministroak errantzuelakotz adierazpen batzuk egin zituen, erranez, Inglaterra ez zegoela Eskoziari buruzko gaiaren kezkarekin, gauz importanteagoak ere bazituztela, eta gaitu ginen, klaro,
erreginari eta tonto horri koroia bat buruan jartzea hor milaka persona kalera ateratzen dituzte. Hoi da beraientzako gauza importantea, hoi. Ez naski, nolabait ere borrokatzea berze antolakuntza bat edo berze gizarte bat antolatzeko orduan egiten dena, ez? Bueno, orai lehendakari Erresuma Batukoa da, gainera Erresuma Batuko pertsona aberatsena, oker ez banago. Beti hor erran dute Forbes delako zerrenda hori ateratzen zutenean, lehenbizikoa, bigarrena, hirugarrena ibiltzen zela erregina. Hau tonto izanik ere amaren ontasunak eskuratu izanen ditu, kontuak atera hortik eta ikusiko duzu. Ikusi gainera zer nolako lana egiten duen, pesazu ingles guztiak daude kezkatuak horrelako beraien ondasuna ez dela nahikoa doikabe edo. Baina eske hau behar da bizitu erreginaren asuntua. Kanadan erreginaren ordezkoa da gobernadorea. Badago gobernadorea, lehen ministroa eta erregina. Terreina da. Zinema gaten zara, Inglaterrako erreserkiare baduzu. Baina zer demonio da, baina hau zer da Kanada edo bestia, baina nola Commonwealth da. Eta hor denek daukate buru, politiko buru, nahiz itxurroso izen, da, Inglaterrako erregina da horko presidenta edo. Eta, seguro ez da paga ematen duelako bere biztanle guztiei, baizik eta denik kendu eta bere aberastasuna haunditzeko erabiltzen duen personaia. Eta izanen duen eragin kulturala baita ere, ez? Bai, zalantzarik gabe. Sajonen kultura guzti hori ere zabaltzeko handik. Behar zutela jendea lanerako eraman dituzte, horrei badirudi soberan dituztera, eta horrei dire berriz atzera itutzen, gainerako eskazken finean hemen, hori da emigrazioa. Emigrazioa beharko zuen izan, bakotxea bilatzen du bere lekua, badakigu arazoak sortzen direla, eta, baina hori ere irten bide ematen atzaie, gauz guztioi bezala, ez? Baina, hoi da emigrazioakin erabiltzen. Momentu batean erraten zen, italiar gehien zeukan hiria zela Buenos Aires. Zenbat, italiarrak ziren, harripe guzietan, harripe dekoratzen zinuen, eta italiarrak agertzen ziren. New Yorken zu pizzeriak eta horrelakoak bazterruzia bazen izben, eta hor italiarrak ziren. Patxi, bultatuko gara, pixketunetago, azkeneko kontutxo bat egin, Zugarramurdin egin zuten omenaldia, kasu honetan Miguel Iturbideri, karabinero batek, eraildako uste dut mugalaria zela, ez dakit ziur, konta iguzu Patxi. Bai, hau mutil gazte bat zen, 16 urtekoa. Eta kontrabandoan taitzen ziren pixke, eske Zugarramurdin kontrabandoa zer den, behar duzu pixket ezauturko geografia, ez azken finean, ez dakizu baserri hau Sara den edo baserri hau Zugarramurdi den, ez? Zerengatik, hor ez dago mugarik eta hor dena gerta ditek eta zienda gainera mugitzen da alde bateri eta bertzera. Eta hori garatze batzuk edo iziren pasten. Eta, urbildut, karabinera tirokasi. Eta, 16 urteko mutikoa hil zuten. Eta ez naski onartu gero hil zutela, egin zuten izan zen etxeragan, kuarteleragan, pistola bat hartu, eta hori beste gazte horren eskuten utzi, errateko gero edo etakoa zela, edo igeskazi joala, edo atakatu zituela, eta beraiek Eta, hori, dene bazekiten etzela ala, baina inoiz etzen argitu, hori etzei interesatzen. Hori dire Guardia Zibilak, horiek dire. Eta horrela gintzen. Eta, orai 57 urten bueltan, omenaldi bat egin diote, eta harri handi bat jarri dute hor, monolito bat ere jarri dute, oroitarazteko, Iturbide hor garbitu zutela, baina gehien bat itzen izan bakarrik hil, baizik hil eta gero ere burlauziak egin zizkiotela. Hori gertatzen da Patxi beti ez, impunitatea. Absolutua, eta totala ez, horrela. Eta, aipatu nahiko nuke beste gehibet, hor bastan aldean gu bizitu izan ditugunak, porque horrelako zerbait ere gertatu zen, orduen ezin zuten gordetu nori izan zen, baina bordatxon. Bordatxon gau batez, hor dantzaleku hortan, Guardia Zibil batzu mozkorrak, eta batek berzi ez da izerrantzion, hartra pistola, eta hor bi utzamar gazte garbitu zituzten. Guardia Zibilek garbitu zituen. Hoi ere desagertua dago gure tartean, antzita, baina ikusiz, horiek atera behar ditugu, hemen violentziaren inguruan, animeleko solasaldiak eta horren sufrimenduaren inguruan, animeleko solasaldiak egin dire. Baina badago bertze gure historia txikian izautzen ditut gainera, baten, eusko utzamar baten, familia uniz gainera. Eta horrelakoak ikusite,
Ze demonio, baina zertaz bizi behar dugu horrelako gezurretan eta horrelako gauzetan. Pentsazu gaur goizan zenbat gai atera ditugu, non jendearen duintasuna, jendearen eskubideak ez diren errespetatzen, eta uste dugu guk demokrata betikoa garela eta betirako. Eta zoritxarrez, horrelako gai, hainbertze gai baditugu gure inguruan. Dena den, lagundu behar gaitu, hemendik aurrera ere, hobeki antolatu eta gehien bat justizia eta errespetu bat izan behar digula justiziari, eta salatu egin behar ditugula horrelako gauzak, behin berriz eta berriz behar den jendea konturatu arte, hemen gai egiak ez direla prentsak erraten dituen falsukeria, baizik egia direla hemen jende arruntak bere bizitzan eramaten dituen jarrerak. Patxi, Itziar, horiekin utziko dugu gaurkoan hemen. Mila esker handiz. Zuei. Ea Iruñean udalean ze albiste dauden. Hirigintza gerentziak asteazkenean onartuko du donapea eremuko udal planaren eta plan partzialaren aldaketa egituratzailea idazteko lizitazioa. Iruña eta Kalar arteko mugak aldatzeko akordioaren ondoren gehitutako lurzoru berrien hirigintza zehaztapenak ezartzea da helburua. Bertze berri batean udalak Gabonetako eskulanetarako belaunaldien arteko tailerrak proposatzen ditu abenduan etxea apaintzeko ideiekin. Iturrama, Txantra eta San Juan zentroetan egiten dira eta izen emateak azaroaren 30ean irekiko dira, 010 telefonoan. Azkenik, Gazteriaren etxeak 33 ikastaro eta Ameka informatika tailer proposatu ditu urteko lehen hiruhilekorako, 14 eta 30 urte bitarteko gazteentzako, 852 plazarekin. Asteazkenean irekiko da ikastaro berri batzuetarako izen ematea, hala nola rap eta poesia tailerra, euskarazko pintura sortzailea edo cardio step. Bueno, lehen erran dugun moduan, gaur atxaldean, bertze elkarrezketa interesgarri honetan, Laida Aldazekin egonen gara, beraz zinetikako zuzendaria da, 7. edizio honetan, hemendik Iruñetik ibili dira userki, baitere Bilbon, Donostian, alde guzietan, azaroren, 18-tik, abenduaren 4 arte, zabaldu den zinetika delako ekimen sorta hau, eta bertan gorputzaren, mugimenduaren eta teknologiaren arteko erlazioari buruzko 13 film, masterclass bat, lantegi bat eta performance batez osaturiko programazioa izan dugu eta izaten ari gara abenduaren 4 arte. Atxaldeon, Laida? Arratsaldeon. Bueno, ja, daramazkizu egun batzuk honetan, ze sensazio gorputzetan badakit zabiltzala tope alde batetik bestera, bueno, zer moduz? Oso ongi egia esan, oraingoz Iruñean eta Donostian ospatu da jaialdia, eta bi hirietan emaitza oso ona izan da, jende asko etorri da, eta jendeari asko gustatu zaio eskaini dugun programa, eta orain bagoaz datorren asteburuan Bilbora. Guggenheim museora toparte jardueraren barne, eta 25. urrenaren ospakizunaren barne, orduan, gogoekin ere, beste egoitza berri batean parte hartzeko gogo askorekin, ez? Eta ea zer nola di joanan. Zinetika izeneko jaialdia da, baina ez da zineaz, bakarrik, zinetika ezagik mugimenduari ere referentzia egin nahi dion, dantzaren inguruko jaialdia da, gorputzaren ingurukoa, ez dakit klasifikatzen alden jaialdia? Ezin da klasifikatzen. Zinetika mugimenduaren energia zaltatzen duen horregatik, eta gero zine hitza ere badu barnean, gainera pelikulak presentatzen ditugun, aurkezten ditugun pelikulek
badute gorputza edo mugimendua motorra bezala eta hizkuntza bezala, orduan bueno, gero aurkezten ditugun ere ikuskizunak badute ere zinemaren ikuspuntua edo zinemarekin zerikusia edo batzuetan teknologiarekin ere harremanetan dauden ikuskizunak dira. Orduan, bueno, bai, ezin da sailkatu jaialdi hau beste jaialdietan badituzte gai ez dakit espezifikoagoak eta guk gure gaia hori da, ez? Dantza, zinema eta teknologia berrien artean dagoen harreman hori. Baina ez da solasten edo bai, nizardakit violentziaz edo pobreziaz edo alako gaiez hortan ez gara sartzen jaialdi honetan, ez? Bertzelako kontuak dira. Bueno, batzutan gorputz hizkuntzarekin solasten alda ere, bertze kontuez nizardakit, sufrimenduaz eta barrez. Bai, noski, beti dago izan daitezke obrek eskaintzen duten gaiak izan daitezke abstraktuagoak edo estetikoagoak, baina baita ere askoz ere narratiboagoak ere, ez? Eta horietan baditugu gai desberdinak, adibidez aurten badago pelikula bat, pelikula horrek Yellow Line izenekoak, hitz egiten du Iranen dantza ezinezkoa dela, ez? Azaltzen du, eta orduan, bueno, emakume batek kontatzen du, nola bere nahia izango litzateken, dantzaria bihurtzea, baino hande bekatuta dago, eta hori da pelikula horren adibidez gaia. Orduan bai badaude pelikula batzuk non sozialagoak diren, eta beste batzuk askoz ere estetikoagoak edo abstraktuagoak, osea denetarik dago. Zu ere bai, Laira, gainera, jaialdi honetako zuzendari izateaz gain, ez dakit ere pelikularen bat egin duzun, hortan ibilizaren, badakit inperspektibe, bueno, ez dakit performantzia deitu behar zaion, dokumentu grafikoa, pelikula bat den, baina, bueno, zuk ere zure aletxo personala horretan jarri duzu, ezta? Bai, egin ditut nire, bueno, artista bizitzaren zehar, bizitzan zehar egin ditut laburmetrai desberdinak, baina inperspektib da performance bat. Eta hitzak esaten duen bezala horri buruz dijoa, ez? Perspektiba desberdinetatik begiratzen. Orduan, performance hau estrenatu zen Kondestable Jauregian eta orain Donostian Euskadiko Arkitektura Institutuan aurkeztu genuen. Orduan, goazen lekuetara aldatu egiten da, ze arkitektura eta dantzaren artean dagoen harremana ikertzen du. Orduan, hori Arkitektura Institutuan Kondestable Jauregian zegoen performantza hartu genuen eta ara eraman genuen eta han transformatu eta berez beste performance bat eman zuen desberdina, ze perspektibak aldatzen ziren eta bueno, ikusleak oinez dijoa eraikuntza guztitik eta oinez dijoan bitartean dantza agertzen da eta begiratu behar du perspektiba desberdinetatik eta bueno, hori da jokua, ez? Orduan, horretan nago ere, jaialdia zuzentzen dudan bitartean. Oso erraixa dena, oso erraixa, erronka erraixa jartzen dituzela da. Jo, egonez gainera ikusten hori, bueno, zinetikaren webgunean sartzen bazarete, por cierto, webgunea supertxuloa dagoela, ez dakit nork egin duen, baina super webgunea. Ezkertintzak egin du eta horten aldatu dugu berria da, eta bai. Bai, webgunea gomendatzen duzuet, horrek bera, badurako bere balioak, eta hor bertan aurkituko zein perspektiberen, bueno, ataltxoa, eta han badago bideo moduko bat egin duzuena, bizket ulertzeko zer den agertu dena, aski ederra gainera, eta nik ere hori galdetu armezun, hori ze puntotan laino zen improvisazioa, ze puntotan laino zen aurretik landua, edo ez dakit, bien arteko uztarketa bat. Bai, badaude eta batzuk improvisatuta daudena, baina gehiengoa finko dago, eta gero
Hori, adibidez, Kondestable Jauregian egin genuen performanza prestatzeko egon ginen 3 aste lanean, eta 4 egunetan Euskadiko Arkitektura Institutoara adaptatu genuen Kondestable Jauregian egindako lana. Orduan, han 4 egunetan adaptatu genuen, eta orain datorren aste honetan, egun batean adaptatu beharko dugu Guggenheimera. Orduan, lana nolabait egina dago, baditugu atal desberdinak sailkatutak eta finkoak, baina gero leku desberdinetara goazenean, nola dantza eta arkitekturaren arteko harremana jokoan jartzen den, pieza guztiz aldatzen da. Orduan, leku bakoitzean pieza berri bada. Hain zuzen ere, oraindik gelditzen zaigu, abenduak 4 arte, jaialdiaz gozatzeko aukera, ezagik, hitzordu pare bat aipatzen aldizkiguzun, baita. Abenduaren 3an Guggenheim museoan aurkeztuko dira pelikulak, eta gero 4an Inperspekti ikuskizuna, orduan datorren larunbat eta igandean. Datorren larunbat eta igandean, beraz, Bilbo inguruan hortzen hitzordua, gorputzaz eta hainbat kontuz solasteko. Galdetu nahi nizun hortaz ere, aprobetxatzen hemen zaudela. Ez dakit, zure sensazio orokorrean da, ez dakit horretara bideratzen duen, hausnarketa horretara bideratzen duen jaialdiak, nolabait ere galdu dugu, harremana gorputzarekin, gorputza ulertzeko, gorputza kontrolatzeko edo deskontrolatzeko gaitasunean, galdu dugu harreman hori? Nik beti ukitut harreman hori, eta asko mugitzen naiz harreman hori duen jendearekin. Baina egia da, adibidez, teknologiaren ondorioz gauza asko bereganatu ditugula, baina beste batzuk ere galdu, ez? Orduan, igual ohitutzen ari gerala gehiegi, pantaila baten bitartez hitz egiten, elkar gutxiago ukitzen, ez? Baina baita ere ikusten dut jende asko gimnasiora dijoala, eta nolabaiteko harremana bere fisikoarekin, bere gorputzarekin baduela. Nik izango nuke gehiago pertsona eta pertsonen arteko harreman hori sentitzen dudala galtzen ari dela. Gu dantzariak bezala, askotan egiten dugu dantza beste gorputzekin. Eta orduan guretzat gorputza desberdinen arteko harremana oso garrantzitsua da, ez? Eta hori igual ikusten dudala, azken urteetan, pandemia eta gero ere, galdu egin dela nolabait, ez? Beste gorputz batzuk ukitzeko gaitasun hori edo. Orduan, nolabait, galdu da hori. Beste gorputzekin ukitzeko gaitasun hori. Eta horrek leirazte galera ekartzen du. Hau da, zer galtzen dugu, nolabait ere, pantaila batetik harremantzen garen momentu horretan, eta ez gorputzekin edo dantza gutxiago egiten dugunean, bertze gorputzak urrunago dauden gara jauetan, zer galtzen da hor? Instintoa adibidez pila bat. Azkenean gu gera animaliak, edo gu badugu gure instintoa ere, hortxe, ez? Eta gorputza erabiltzen duzunean, edo gorputzarekin lan egiten duzunean, instinto hori, nolabait ere garatu egiten da ere. Orduan, zure gorputzarekiko distantzia ezartzen baldin baduzu, nolabait ere instinto hori lokartzen da, ez? Orduan, azkartasuna mugitzerakoan, edo baita ere kreatibidadea, ez? Ere, ze azkenean, gorputza aktiboa dagoenean ere, gure buruak desberdin pentsatzen du. Orduan, ona izaten da ere, biak elkarlanean jartzea. Mentalki osazkarrak izan gaitezke, baina dago ere beste inteligentzia modu bat gorputzak duena, eta hori ere bereganatu behar da eta landu behar da, ez? Eta batzuetan gure buruak pasada txarrak ematen dizkigu, sinestarazten digu realitateak ez diren gauzak existitzen direla, edo nolabaiteko
bai, trampa batzuk jartzen dizkigu, baina gorputzak ez du behin ere gezurrik esaten. Gorputza badakin nora joan behar duen, salbu egoteko edo zerbait garatzeko. Orduan, bai, gorputzak duen inteligentzia hori edo nolabait ez genuke galdu beharko, ezta? Gainera, nahi iduritzen zait, ezagita doz egon goztaren laira, gaur egun zorionez pixkanaka ari garela berriz ere ulertzen, bat garela, osotasun bat garela ez, eta ez klasikoki egin den banaketa kartesiar hori ez, hemen dago burua, eta hemen dago halako, ezagit, herramienta bat, robot moduko bat ez, erabiltzen duguna mugitzeko handikarat, eta bueno, gaur egun gero eta gehiago ulertzen dugu, gorputzak nola eragiten duen hemek nola eragiten duen azpian, eta hori, gorputza erraten dugunean, bat garela, ez pertsonaren hori bera dela. Eta nik usten adibidez zuen performance hori perspektibe, bai, burura etortzen zitzaidan hitza da askatasuna modu baten, ez? Da igual klitxe bat da, baina egia da ikusten duzunean, sensazioa da, joder, ze gozta da, ze deskontrolatzeko modu kontrolatu aldi berean, ez? Botatzen zara lurretik, mugitzen zara eskaleretatik goiti, eta orden espazioa bera ez, bilakatzen da. Osea, espazioa bera da, aksesibleago, ez da egin nola. Bai, bueno, azkenean, dantza eta zinemak ere, eta, bueno, gauze eskok daukate mugimendua beharrezkoa da, eta espazioa ere, osea, dantza da mugimendua, espazioa eta erritmoa. Orduan, guzti horiek lantzen ditugunean, bai, nolabaiteko askatasun bat lortzen duzu, ze azkenean, bueno, ikusten zara kapaza gauza asko egiteko. Performance honek duen gauza polit bat ere da, sorkuntza egiten dela egunerokoan. Orduan, jendea hurbiltzen da, lantzen edo sortzen ari dugunean, eta jendeak galdetzen digu, ez? Zer egizerate, dantzan ez dakitzer, eta horrela ere bereganatzen du jendea pixka gehiago dantzaren ingurunera, ez? Eta hori ere polita da nola batean badagoen interesa ikuslearen partez dantza garaikiderako, ze normalean batzuetan zaila izaten da ikuslea antzokietara bereganatzea, ez? Eta hor dantza egunerokoan ikusten dutenean, askoz ere interesa gehiago sortzen zaie, ez? Eta, ikusten dugu ere, jendeari dantzatzea gustatzen zaiola edo dantza ikustea gustatzen zaiola. Baina, jakin behar dela ere nola hurbildu jendearengana, ez interes hori bereganatzeko edo. Dantza, espresio artistiko eder hori, gainera nik uste artetik aratago ere doana, eta badu zer ikusirik, zebrazki emozioekin, osasunarekin bera, eta gauza handitzekin, gorputzaren berarekin. Harreman askieder horrekin, handizetan, ez dakit, atzenduagoa edo alboratuagoa duguna, eta badela hor zer pentsatu eta zer berreskuratu. Bueno, horretarako proposamen askieder hau artearen ikuspuntutik eta gauza gehiagotatik, Laida Aldaizek eta talde guztiak abiatu dutena, erraten genuen bezala, asteburu honetan, Bilbon izanen dugu horretaz gozatzeko aukera. Laida, guk gaurkoan hemen utziko dugu, baina, mil esker eta espero dut ongi bukatzea jaialdi guztia. Eskerrak zuei. Aio, gero arte. Agur. Bauxen magazinean gaurkoan eskaintzeko genuena, bukatu baino lehen, Iñaki Sagarduirekin izan dugun hizketalditxo hori eskainiko dizuegu, bertan galdetu dugu, berak Euskaraldia zer moduz ari duen bizitzen, eta bertzerik gabe, bihar arte, hementxen agurtzen gara. Eta Euskaraldiari ere gure xoko egiteko, hau Euskararen telebista baita hemen, Nafarroko telebista lokal, Xaloa telebista, eta Iñaki Sagardoi Euskaltzalen topaguneko lankilea eta kidea denarekin gaude, eta kasu honetan gainera Euskaraldiaren koordinazioan buru belarri dabilena. Atxaldeon, Iñaki? Atxaldeon, bai. Bueno, ja egun guti gelditzen dire, zer modua erronka? Ongi, ederra, azkenean.
hilabeteak dramatzagu hau prestatzen, eta, bueno, azkenean ederrena izaten da ariketa bera bizitzea, ariketa bera gozatzea, eta, bueno, eguraldia ez dugu lagun, baina bueno, behintzat giroa bai eta hortan ari gara. Belarri prest, hau bizi? Ni kasu honetan hau bizi gisa, eta, bueno, izan ditut hola erronkatxo batzuk egun hauetan, eta, bueno, justuki ariketasi baino lehen, nire buruari jarritako erronka batzuk, banituen hemen, bueno, badakigu Iruña herrian batzutan, bueno, baditugula holako ohiturak eta inertzia batzuk, igual lagunen artean erdaraz egitekoa, eta, bueno, pixkat nire buruari jarri nion erronka urten izan zen, lagunekin saiatzea euskarari eusten, eta hortan abil. Eta zaila, zer diote lagunek? Bueno, denetarik, ez dakit haien iritzia zein izanen den, baina nik behintzat nirea badakit, ez, nire esperientzia. Eta, bueno, egia esan, erronka polita da. Azkenean, hizkuntzaiturak, bueno, errotuta ditugulako, eta bueno, urtetako poderioz gainera, eta batzutan, bueno, zaila da horiek iraultzea, edo, bueno, pixkat astindutxo bat ematea horiei, eta bueno, eta erresistentziak, bueno, igual hitza ez da erresistentzia ez dakit, baina, bueno, batzutan, bueno, kosta egiten da, horren beste urtez, eraiki den harreman bat, hizkuntza batean, bueno, pixkat horri buelta ematea, batzutan gogorra edo zaila izaten da, baina, bueno, azkenean euskaraldia hori da, ez, pixkat probatzeko eta esperimentatzeko garai bat, eta, bueno, pixkat hortan saiatu naiz, eta, bueno, egia esan, bueno, sorpresa atseginak ere hartzen dituzu, zen, uste duzu, oso zaila izanen dela, eta gero, bueno, ez da imposible bat ere. Ezakit, kontraproduzentearen momentu batean izaten alden, ari nintzen orain pentsatzen, badakizu, igual kostada egiten zaizu esfortzua, eta gero pasatzen zera gaztelaniara, eta hartzen duzu, ze gozada gazteleraz, bai, solalten garela gustora. Bai, ez, orduan deskanso hartzen duzu, ez? Ez, bueno, nik, egia esan, ez dut ere, hola, ez dakit nola esan, errutik edo bizitzen, alegia ez da, botakut motxila nire bizkarrera, eta, bueno, gehiago pixkat saiakera behintzat bada atseginetik egitea, eta esatea, saiatuko gara heldu diren bi aste hauetan, bueno, bueltatxo bat ematen, batzuekin, egunerokoan euskaraz egiten dut, baina, bueno, beste batzuekin, hor, bai, atseginetik, alegia, ez dut bizi nik personalki behintzat, ez dut bizi olako erru eta ardura eta sakon batekin, baizik eta, bueno, guazen probatzera, eta bueno, eta azkenean Euskaraldiak aukera ematen digu hortarako, aitzaki bat, eta hori probatzeko, eta hori egiten dugu, besterik ez. Iñaki, nik momentu batean hartu nuen, pentsatu nuen hartza belarri prest, eta botaziate den bronka. Hori ez da hola, berez, ez? Ez. Hori da gurean nahiko genukena, baina zabalduago dagoen iritzia, bai, edo aurre iritzi hori, ez? Ez, egia esan, bueno, guk beti esaten dugu, belarri prestak ezinbesteko ditugula ariketan, eta hasieratik lehenengo euskaralditik, 2018tik saiatu gara belarri presten garrantzia azpimarratzen, eta inongo epairi gabe, zeren, bueno, nik esanen nuke kalte handiagoa egiten diola ariketari hau bizi hartu eta erdaldun gisa jokatzea adibidez. Osea, niretzat hori askoz, ez dakit nola esan, askoz arriskutsuagoa da, edo askoz... Horiek seinalatu behar dire, hori. Horiek bai egiten diotela kalte ariketari, eta ez zintzoki belarri prest rola erabakitzen duena, bueno, nik uste ariketa posible izateko urrats importante bat ematen duela, eta bai, baina, bueno, badakizu gurean, bueno, pues, holako nola izan zara belarri prest, eta azkenean rolak, guk saiatzen gara azpimarratzen rola jokaerarekin eta jarrerarekin eta duela zerikusia eta horren beste ezagutzarekin adibidez. Baina, bueno, gurean badaude txertatuta holako ideia, sakon batzuk, eta bueno, pues, euskaldun zaharra, euskaldun berria, euskaldun ona, bueno, holakoak daudela txertatuta, baina, bueno, saiatzen gara beti ere azpimarratzen erabakiarekin eta rolarekin eta jarrerarekin lotuta dagoela.
Bueno, nik nire kasuan, azkenean presio sozialari men egin nion eta hau bizi hartu behar izan nuen. Eta zer modu? Eta, bueno, ongi, nire kasuan nahiko ongi, nire inguru guzia, ia egunean, euskaraz egiten dudalako, euskaraz bizitzeko aukera dut, beraz, ez dut sumatzen ezberdintasun gehiagirik, baino egia da momentu batzutan txak konturatzen zara, ostra, honekin euskaraz egin beharko nuke, eta hor konturatzen zara akatsaz, eta bueno, akatsa bera edo ezberdintasun hori, egin izana, horrek bera badu balioa, konturatzea. Begira, hemen agian ez dut egin, ez dut ongi ariketa bete, baino, ariketa horretarako balio du, kontziente egiteko gure zailtasunez. Eta hausnartzeko eta azkenean diozuna, pixkat, gure egunerokoan igual ez gara sobera kontziente, utxune edo ez daketa, ditugun, hizkuntza ohiturez azken finean, eta honek ematen digu aukera bat, hoien inguruan hausnartzeko eta ikusteko, eta zereko, honekin, nuen burua, baina honekin erdaraz egiten dut, eta zergatik, eta zergatik, hortarako. Iñaki, gutxi gora bera, zer muz joan da aurtengo euskaraldia, ez dakit parte hartze bajuxagoa izan den, ez? Egia esan azkeneko ediziotako zenbaki beretsuetan behintzat Nafarroan hortik ibiliko gara, milaka lagune ekartzen dugu parte, 100 entitateek ere, identifikatu dituzte ariguneak, oraindik ere, euskaraldi oraindik falta da ariketa, eta azken egune arte ez da valorazioa kuantitatibo edo zenbakitara joaten. Gu behintzat oso positibo herrietatik jaso duguna, guk azkenean jasotzen duguna da gehiago antolakuntzaren ikuspegitik, eta nola herrietan eta eskualdetan antolatzen diren batzordeak, eta nola herri Nafarroako eskualde guztitan antolatu diren ekintzak, eta egun hauetarako adibidez, mintzodromoak, egitasmo desberdinak, eta behintzat alde hortatik gure valorazioa oso positiboa. Guretzat garrantzitsuena Euskaldunen aktibazioarekin eta hizkuntza ohituren aktibazioekin batera, badelako baita ere euskalgintza edo batzorde horien aktibazioa, eta alde hortatik oso positibo. Iñaki, hortziralean akitzen da, okerrezpanago euskaraldia, hor euskaldunei gehien batzen gaituena izaten da jatea eta edatea, ez dakit horretarako aukerarik, abagunerik egonen den. Ez, egia esan, olako festak eta hasieran egiten ditugu, eta amaieran egiten duguna da zerbait serioago, olako ekitalditxo bat, prentsaurreko nazional bat, edo olako zerbait. Baina, dudarik gabe gonbidatzen dugu jendea asteburua probesteko, jan edanean, eta 16. egunean ere pixkat ariketari eusteko, eta ez da dila 15. egun hortan amaitu, eta 16. baita ere lagun artean, lanean, familiarekin eta gertukoekin, euskaraz aritzeko. Ze ona, eta 16-tik aratago ere, aldugu neurrian. Hemen txen utziko dugu, hemen xalo ere, aharigune bat den enean, hemen gure euskaraldiari, gure ekarpena egiten, gure txikitasunean, eta beste aldean, Iñaki Sagardoi, erraten genuen bezala, Euskaltzalen topaguneko lankidea, eta euskaraldi honetan, hortxen dabilena, begira, ea, zer moduz egiten dugun ariketa. Iñaki, espero dut ongi akitzea, eta ikusiko dugu hortziralean zuen prentxaurreko serio hori, zer moduzko den. Esker mila unitz, aio. Hurrengo arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.